Nahi genuen hemen jarri bi ikuspegi nola bait. Barkatu, San Pelaiotik Raquel dago gurekin. Eta San Pelaio izan zen eskola bat, materiala egiten hasi ginenean, lehengo urte hartan hiru egon ziren, hortan ez, baina urrengo urtean ja eskola gehiago agertu zirenean eta bar, ja, San Pelaio jaan zegoen, eta geroztik bideo osoa egin zuen, material guztia erabili du maila guztietan, jarraitzen dute erabiltzen, ibilbide luze bat dute, eta alde horretatik kontatu dezakete ziur asko, zailtasunak, lortu ez dutena, lortu dutena, eta bar. Eta berriz, bere kasuan, baina horrengoan, Kanpazar, Portugaletekoak, iaz ezagutu zuten programa, iaz modu pizka soltean, altzutenean etorri zian, jardunalditara, mintegitara, materiala ere etzuten, ordenagailuak edo, osea, arbera digitalak ere ez, momentu horretan, bueno, beste egoera bat, eta beste hurbilketa bat. Eta aurten, nahi dute, ero, mentzat, beraien idea da, ia, lehen eskuntza osoan, maila guztitan darrela, azten nahi dira. Horda, nahi genu pizkat, azten nahi dana, eta ia denbora dara mana, pizkat kontatzea zuei, nola azizian, zer gatik, nola izan dan historia, nola da esperientzia, nola lantzen duten, eta gero guztion okin itzegin, eta komentatu hori. Hemen bazaozte beste asko ere horrela lanien ari zaetenak, eta hemen entzuten dena alde zue osatu, eta hori dana. Orduan, nahi dezuen moduan, lehenengo programan zarrago dan eskola, igual? Bai, bai. Bueno, gu San Pelaio eskolan, bazuk esan duzu, ia gure historioa, ia hasieratik hasi ginen ja lana egiten programa honekin, hasi ginen hori beharra ikusi genuelako, ez da? Gure gizartean, gure umetan, naiz eta oso modernoak izan garela pentsatu, baina azkenean ikusten genuen jarrera asko eta, hori estereotipo asko, eta horregatik, deno bezala hasi ginen proiektu honekin. Hasi ginen hori esan duen bezala, hasi eran bakarrik kurtso batekin, eta gero poliki-poliki joan gara ja eskola osoa, lehenengo eskuntzako kurtso guztiak lana egiten proiektuarekin. Daukagu material guztia, paperezkoa, eta gero orain daramatzagu bost urte edo lana egiten eskolan tablekin, eta orduan ja daukagu dena digitalitatuta, eta digitalen, bueno. Hori, digitala daukagu ja dena, eta orain ja, pasaden urtetik ona ja daukagu bebai nahiko programarena fitxa guztiak eta hori digitala. Orduan, guretzat ondo da, ez da. Gure zailtasunak zintzuk izan diren, kemen agertu direna, klaustroa kontzientziatu, ze hasieratik, dara magua inbeste urte, ja, deno kontzientziatuta gaude. Eta baina hasieran hori zen gure zailtasun gogorrena, ez da. Poliki-poliki hasi gara denokia tutore guztiak etorri gara hori formakuntzara, orduan ja deno dakigu zertaz hitz egiten ari garen, zerren lortu nahi dugun, eta denok batera jaten gara, eta hori oso importantia da. Familia beste aldetik dago, eta hori, esan duzuena. Segun eta ze familia den, arrasago den, edo ez. Gu urtean zehar egiten ditugu hiru bilerak, familia zenidekin. Eta orduan, han, aprobetsatzen dugu beti nahiko programa eta horrelako eskidetzari buruz baitxe egiteko. Eta orduan, gehienak daude ja nahiko sensibilizetata, baina badaude batzuk oraindik, nahiz eta bai esan edo teorian ikusi baietz daudela konbintzituta, baina gero ikusten dituzu beste jarrera batzuk, ez dela horrela. Baina, guk egiten dugu hori, programa osoa egiten dugu geletan, umekin, normalean zaiatzen gara, astean behin, klase bat eman gutxienez, nahiko programa aurrera eramateko,
Eramaten dute kuadernillo bebai etxera, familiakoekin egiteko, eta gero klaustroan bebai urtean zehar badaukagu formakuntza egun berezi batzuk bebai. Ba, naiz eta inbeste urte honetaz egon, baina bueno, oraindik jende berria etortzen da, eta beti bueno, etortzen dira edo kanpotik edo formakuntza berezia. Eskidetzari buruz, eta bueno, aurten bebai hasi gara ja formakuntza bebai diversidad sexualari buruz, bebai. Eta bueno, gero bueno, nahiko programa egin apartez, egiteaz apartez, ba, bueno, bebai egiten ditugu ba, ekintza pilo bat eskolan, eskidetza lantzeko. Ba, bueno, hemen esan duguna, ez da beharrezkoa da arlo guztietan sartu. Orduan, ba, bueno, ba, hori azaroaren 25, martxoaren 8, maiatzaren 17, bebai ba, egiten ditugu ekintza bereziak eskolan, ba, hauek, balore hauek indartzeko. Bebai egiten dugu eskolan urtean zehar, ba, urtero egiten dugu zientzia eta teknologiaren jardunaldiak, eta pasaren urtean ba, bere fokua izan zen, edo bere gaia ziren emakumeak eta zientzia. Eta orduan, ba, bueno, balori pintzeko bebai ba, emakumeak egin dutenak. Eze batzutan, ba, esan dugun bezala, bastuta daukagu. Eta, bueno, hori da gure trajektoria gutxi gora bera. Zatik, bueno, gero galderak, gero, en fin, edo zer gauza gehi argitu daiteke. Igual ez dute esan, San Pelaio kooperatiba bat da, irakasle kooperatiba bat. Ermoan daude, zenbat ikasle, ero gutxi bera idea bat egiteko edo... Ikasle, ba, daukagu lehenengo eskuntza, bueno, aurre eskuntza, lehenengo eskuntza, DBH-koak, eta daukagu bebai batxillergo. Batxillergoa bargatu. Eta gutxi gora bera ez dakit, posteun edo laureun, posteun ikasle daukagu. Bakarrik mai bakoitzean ba, klase bat daukagu, gela bat. Nahiko txikia gara, denok ezagutzen gara elkar, eta, bueno, zakit. Eta ikusten du hori, naiz eta eraman hainbeste egun honekin lan egiten, baina beharrezkoa da jarraitzea. Pauso txikiak ematen ari dira, ikusten ditugu emaitzik itxoak, baina oraindik asko egiteko falta da. A ver, Portugaletek gero ya sortuko dira. Gure eskola Kanpazar eskola, eskola publikoa da, aurre eskuntza penel eskuntzan da daukagu. Nahiko programarekin, Fernando kaipatu duen moduan, hasi ginen iaz, baina badara matxagu zei ikasturte, eskidetza lantzen eskolan. Ai, barkatu. Bai, barkatu. Eskidetza lantzen eskolan. Orduan, hasieratik hasi partu hartu genuen berritze zestauko berritzegunean, guri datorkigun berritzegunea, eta klausturan beba izan ditugu formakuntza desberdinak, bai berritzegunen aldetik eta Portugaleteko udalak prestatutako hainbat formakuntza klaustrorako. Orduan sensibilizazioa eginda badaukagu. Egia da, lehenengo momentutik, edo, bueno, agian zurekin mandator, agian printzipioz klaustroa pentsatzen zuen beste proiektu bat edo beste esama bat dela eskidetza, baina jendearen edo lankideen erantzuna oso baikorra izan da. Hasieratik ekintza desberdinetan berritzegunekoak prestat egindako ekintzetan beti parte hartu dugu. Eta hasieran parte hartzen genuen data konkretuetan, martxoak 8, azaroak 25, kainan. Eta iaz egin genuen eskidetza proiektua, onartua izan genuen. Eta proiektu honekin batera gure helbururik nagusien artean dago, jartzea eskidetza transversal era, eta sartzea plan de acción tutorial, tutoretza planean. Orduan oso modu egoki ikusten genuen nahiko programa, eta iaz hasi ginen etortzen,
ikusteko edo frogatzeko. Eta egia da, jendeak irakaslegoa pozik egon zela, eta bazkenean hitz ezitz, beraien artean hasi ziren animatzen. Orduan hasieran izan zen esperientzia piloto ezagutzeko zuen nahiko programa, eta hemen gaude. Ikasturte honetan parte hartuko dugu maila guztiak eta, bueno, hiru lerroko eskola da, eta guztiok parte hartuko dugu. Eta bebai gurasoen lehenengo batxarran aipaturik dago nahiko programa landuko dugula, eta familiek bebai parte hartu beharko dutela, eta kontatuko dizuet, ia zelan joango zaigun. Oso ondo. Bueno, galdetu, komentatu, gehitu zerbait zuen esperientzia edo beste esperientziak edo badituzue, zer gehiago nahi baduzue jakin. Bai, beste gauza aipatu nahi nuen. Nik uste dut, importantea dela, bizibilizatzea gelan egiten den lana. Gela guztietan izatea eskidetza txoko bat, eta bebai eskidetzako arduradunak, eta nizbenka, edo hori bebai egutegi batean programaturik izatea, elkartzea eskidetzako ordezkariarekin komentatzeko eskidetzari buruzko hainbat gauza, behatokian ere bai jakina. Eta gero bizibilizatzea bakarrik gelan, pasabidetan, edo egingo diren ekintzetan, zuek lehen PDF edo PowerPoint jarri duzuen moduan, eta izatea leku konkretu bat eskolan, gure eskolan badaukagu leia erakus leio bat eskidetzareako, eta berria jartzen ditugu eta berrizten ditugu noizbenka. Eskerrik asko. Ze gauza, umen aurrian, bai, baina horrela lankideen aurrian nola kostatzen zaigun, horrela aurduritasun puntori zaigu joaten lagun artean gaude, eta hala ere, lankideekin. Bueno, komentarioren bat, edo galdera, edo gehitu zerbait, edo finestakit. Eskerrak lehenon gauza beraiei, prestatzeagatik kontara, nahi genuen erakutsi pixkat aldala, eta modu diferente asko daudela. Egia da aipatutena beraiek eta hor ere aipatu den arriskua beti dala edo zailtasun handienetako badala eskidetza ez izatea edo berdintasunerako hezkuntza biziketa ez izatea proiektu bat gehiago edo aparteko zerbait gehiago. Izan behar du guk egunero heziketa egiteko modua. Hortara hurbiltzeko edo hortara joateko baliabide diferenteak. Bat izan daiteke nahiko programa eta bere materialak, beste bat mintegiak ez dakinun, beste puntualki herritan edo egiten diran ekintza horiek egun seinalatu horietan, baina gauza solte geratzen badira lan bat gehiago bezala, ero arduradunaren lana bezala, ba ez dugu ezer lortuko. Lortuko dugu zerbait guztion gauza denean eta eguneroko gure lan guztiaren azpian dagoenean, lan egiteko modua bilakatzen dugunean. Ez gai bat, baizik lan egiteko modu bat. Ta, bueno, baina hortara llegatzeko eta hortara horruz joateko bideak eta tresnak edo ba, horiek bilatu eta erabili behar ditugu. Bueno, venga, galderaren bat, komentarioen bat, beste esperientziaren bat, hemen bazaudete beste batzuk, nahi baduzu ez zer gehitu. Antxe, igual mikroa llegatzen den bitartean, aipatu Rosak berai dutela materiala kaja horiek, nolabai materiala fizikoa dute. Bueno, hori agortuta, lehen programak sartzen, programan etortzen ziren eskolei ematen zitzaien kutxa eta dute. Horiek agertu ziren eta digitalizatuta dago. Baina fizikoki kutxa horiek oaindi daude berritzegunetan. Hori astu zaigu igual esatea. Bai, jokuak, eta gu normalian erabiltzen ditugu hori jokuak jolasteko. Ba, fitzak eta horiek ba, digitala, baina gero jokuak ba, ondo daude
Hori da, adin honetan noa indik eskola askok eta adin honetako umekin eta ikaslekin eta nahiago dute igual fizikoa. Atera tableroa eta jolastu eta inguruan bueltan itzegin eta, bueno, hori egin daiteke oraindik berritzegunetan daude kutxa horiek, lehen esaten zuen Maribik zirkulatzen dula asko, la eskolek eramaten dutela prestamoan kutxa eta kartze dutela eta bar, eta hori beti alde zuen eskatu berritzegunean, alde batetik. Eta gero bestetik, webean daude ere PDF guztiak, eta nahi izan eskero, jolas konkretu bat, edo material bat edo, ba, imprimatu daiteke bebai, hortik. Baina, bueno, bere garaian egin zen edizioa, kutxa horietan, berritzegunetan dago. Baina, hor euskera tardera elkarrekit daude. Merkeago egiteko edizioa egin zen, elebiduna, nola bait. Eta webean berri zoen ja, hizkuntza bereiztuta daude. Barka. Bai, kaixo. Bueno, nere galdera pixka da, egin dozu, bueno, bat ez ere zuri zuzentzen naiz, azkenean, lehengo urtean, ba, froga bezala egin zen nutelako, edo dana dalako, ez? Esperientzia pilotu bezala jarri zen nutela eskolan, ez? Ulertu dut, oza, lehengo urtia izan da, eta frogatzen. Zehatz mehat zer suposatzen du horrek? Hau da, maila bat hartu zenuten, eta hortxe frogatu zenuten, zuzenean, ziklo guztietan, ez dakit ondo azaldu nahi zen. Bueno, bai, gure eskolan joan ziren maila guztiak, eta gero joaten zen irakaslea, komentatzen zuen maila bileretan beste kidei eta praktikara eramaten zuten. Bai, horrela egin genuen. Bai. Maila guztietan eta klase guztietan? Bai. Baina ez material guztia, oker ez banago. Ez jolas guztiak unitate bakoitzeko. Ez. Unitate guztia zen lantzen agertzen del moduan, malgutasunarekin egon ginen. Hau da, unitate batean igual liru erolau jolaz bat zuden, pues igual erabiltzen zuten bat. Hori da. Edo kuadernoaren ariketa bat, eta ez, osea, jundira pizkat probatzen, mintegitara etorri, beste eskolena entzun, eta beraiek egiten zutena izan zen, bueno, zatiak bezala probatzen jun eta erabiltzen. Besteren bat, azkena, hortxe. Eta ordezkarizek deko zuez, eskiretzako ordezkarizek, esan zuez deko zuez zela geletan. Ze adinetatik aurrera deko zuez ordezkarizek? Aurrezkuntzako epe bai sartzen die? Ez, oraindik ez daukago, egingo dugu ikasturte honetan. Hori da guri gustatuko litzaiguke lortzea, baina momentuz ez daukago. Hori da guri asmo egitea ikasturte honetan. Baina lehen hezkuntzan. Beste gauzaren bat? Lagako dugu hemen? Bueno, ba, mila esker. Txalat dira.